Arantzarentzat pauso erraldoia izan zen etaren iazko agiria. Pozgarria, esperantza honekoa, eta bueno, urtebete beranduago, beste kaldetik, Estado espainoletik ez da aurrerapenik. Urtebete igarota Kristinak oraindik ez diezin ezten. A mí me parece que salieron en la tele porque si era verdad te quitas el pasamontaña y la boina y sales a pelo. Tú sales a entregar lo que sea, que no has entregado nada, porque no has entregado nada, tú sigues dando por rasca. Etak behin betiko zuetena iragarri ondoren egoerak hoberantz egin duela uste du Oskarrek. Momentu honetan badaukagu posibilitaterik denon artean eztabaidatzeko Euskadiren etorkizunaz. Eta hori oso importantea da. Armarik gabe, inposaketarik gabe. Euskal gizarteak pauso gehiago eskatzen ditu. Pasu gehiago. Batzuk emun dabe, oin bestiak emun bidago dabe. Oin noren aldetik edo... Gobernua, guztien doni. Pueden sentarse a dialogar y que se cierren las heridas, porque no podemos vivir en el pasado eternamente. Ezkera bertzaletik oso ondo, berako mantxo-mantxoa, pauso, eta bestalde gobernutik laguntza asko ez dira ematen egia esan. Etorkizuna euren eskuan da, baina lagain bia daula behin betiko behitzat bai. Noren eskuan? Etan eskuan izango da. Eurak ez diba ibili egin arte, eurek bukatu biko dabe. Eurak hasi ziren eurak bukatu biko dabe. Uste honik.